Gaurkoan, zuzenen adierazpen analitikoan eta grafikoan sakonduko dugu. Demagun, zuzen baten puntu bat eta malda ematen dizkigutela. Zein izango da zuzen horren ekuazioa? Eta adierazpen grafikoa? Esaterako, zuzen baten P, bi, hiru puntua eta M berdin minus bi malda ezagutzen ditugu. Lehendabizi, zuzenaren adierazpen analitikoa kalkulatuko dugu. Badakizue, zuzenaren adierazpen orokorra honako hau dela. I berdin, M bider isa gehi N. M zuzenaren malda izango da, eta N ordenatua jatorrian. Hau da, zuzenak I ardatza nun mozten duen esaten digu. Kasu honetan ez ezaguna da. N kalkulatzeko, zuzenaren P puntuaren koordenatuak erabiliko ditugu. Nola? Ekuazioan ordezkatuz. Iren ordez, hiru jarriko dugu. Malda minus bi da. Isaren ordez, bi koordenatua idatziko dugu. Eta N ez ezaguna izango da. Orain, ekuazioa ebatziko dugu. Hiru berdin minus lau gehi N. Hiru gehi lau berdin N. N-ren balioa 7 izango da. Beraz, zuzenaren adierazpen analitikoa I berdin minus bi isa gehi 7 izango da. Ondoren, funtzioa irudikatuko dugu. Lehendabizi, P puntua kokatuko dugu. Bi, hiru puntua. Ondoren, malda irudikatuko dugu. Puntua jatorri harturik. Horretarako malda zatikieran idatziko dugu. Minus bi, zati bat. Zuzenak, isa ardatzean unitate bat egiten duenean, I ardatzean minus bi egingo ditu. Hau da, isa ardatzean bat egiten duenean, positiboa denez eskuinetara, I ardatzean minus bi egingo ditu. Hau da, bi unitate bera. P puntua puntu honekin lotuz, zuzenaren adierazpena lortuko dugu. Puntu honi erreparatzen baldin badiozue, zuzenak I ardatza 7 puntuan mozten du, hau da, lehen kalkulatu dugun ordenatua jatorrian. Orain zuen kontura, ondorengo bi ariketa hauek. Bi kasuetan, zuzenaren malda eta puntu bat ematen dizkizue.